Gernika Lumoko sare feministak ere, Euskal Herriko mugimendu feministak bezala, urtarrilaren 30erako deituta dagoen greba orokorrarekin bat egitea erabaki du. Mugimendu feministak bizitza erdigunean jarri nahi du indarkeria, desberdintasuna, prekarietatea, sexualitate eredu hegemonikoak, lanaren banaketa sexuala, kontsumo eredua, familia patriarkala, jakintzen hierarkia, arrasakeria, edertasun kanona eta zapalkuntza guztien aurrea. Greba feministaren planteamenduak bizitzako eremu guztietara zabaltzen dira, lanaren kontzeptu klasikoa eraldatzeko asmoz. Gure iraultza heteropatriarkatu kapitalista eta kolonialistak sortutako bazterretatik eraikitzen da. Bizitza prekarioei ez. Kapitalaren ugalketak bizitza gizatiarra eta ez gizatiarra baliabide ekonomiko bihurtzen du. Hori dela eta baliabide mugatuak dituen planeta honetan bizitzaren iraunkortasun kolektiboa bermatzea eta independentzia onartzea eskatzen dugu. Indarkeria matxista eta heteronormatibitaterik gabeko bizitza anitzak. Sistema heteropatriarkala gure gizartea osatzen duten erakunde guztietan islatzen da. Emakume boierak eta transak sistemak gure izateko eta sentitzeko moduari ezartzen dizkion moduen aurrean matxinatu egiten gara. Biktimak eta sumisak nahi gaituzten. Arrasakeriarik eta gerrarik gabeko bizitzak. Defenda ditzagun gure gorputza eta gure lurraldea kolonialismoaren aurrean. Mugimendu feministak greba feministaren aldarrikapenak bere gain hartzeko eskatzen die gutun sozialaren parte diren sindikatu eta erakundeei. Horrez gain, herri eta hirietan sortuko diren greba orokorreko batzordeei horiek lantzeko ardura mahai gaineratu nahi die. Zaintzak kolektibizatzeko beharretatik abiatzen gara. Zainketen kudeaketaren ariketa kolektiboa egitea proposatzen dugu. Prozesuan, edukietan eta egunean bertan hauen gestioa mugimendu feministako kide diren emakumeengan eror ez dadin. Greba batzordeetan parte hartzeaz gain, joan den martxoaren 8an euren indarra eta ahalmen mobilizatzaile eta eraldetzailea erakutsi zuten Euskal Herriko herri eta hirietan dauden sareetatik lanean jarraitzea ezinbestekoa deritzogu. Badakigu denbora gutxi dugula grebaren antolaketa prozesuari arreta jarri eta hura zaintzeko. Baina mahai gainean ditugun borrokak elikatzeko gure presentzia beharrezkoa dela uste dugu. Greba orokorra feminista izango da.